Sagutxoen ipuina. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Ba omen zan herri batian, xagu izurrite bat. Baina ikaragarria zen. Xagu komentzen den etxe guztitan, eilizan, frontoian eta sorotan. Bateze soruan zoden. Ta nekazari guztik burutu ezinek zebiltzan. Ze arraioin xagu haiek entzeko erritik. Ezin zituzten harrapatu, ezin zituzten akabatu. Eta alaxe, nekazarik biltzarra entzuten. Eta batak eta bestiak, ideiak botatzen hasi zian. Eta nekazari batek esan zuen. Gure herritik aparte bizia gizon bat. Astilla hola izangoa ze arek ukenduak eta edabiak eta askotan iteitu eta, gozak sendatzeko eta ibiltzea omen ditu batzuk eta igual arena jongo gea, launtza eskatzea. Eta nekazari batzuk juntzian gizonaren etxea. Kox, josilen atia. Gizonaren gati irikizun eta sartu ziren nekazarik etxe barrua. Eta kontatu ziren ze arazo zuten. Eta gizon asti honek esan zuen. Tira, lagunduko izuet. Ekarritzazue untxi batzuk, aker bat eta xoxak. Nekazari hauek, juntzian eta urrungo guneako eskatutako guztik ekarri omen zizkiten. Gero asti honek, akerra akatu, larrutu omen zuen eta beak etxien zaukan ukendu bat, haren kiatza. Zabalduzun akerran larruan gainean. Dana koipestuta utzizun eta esan ziren. Ara, aker larru hau, errestan, bastar guztitan pasazazue. Eta zei bat eguneo itxoin, eta gero xaguak desagartuko ja. Nekazariak ala zuten. Herri osuan uazion kiatzauan. Baina, tripa guztik nahaztute zitunak. Baina aizue, zei egun pasazian eta xaguak etzian desagartu. Beste 2 egun itxin zituzten. Eta 3 isture intzian. Nekazariak. Azarre, jontzian astionen gana, eta esan ziren, ze gertatu zan. Eta orduan astiak esan zuen. Ezaidazue. Xaguak zer dute, izatza, motza eo luzia. Eta nekazari guztik. Motza! Ai, jarraituzun astiak. Noski, nire konjurua hau, izatza luzia zuten xaguentzako zanda, izatza motza duenentzako ez du balio izan. Ta nekazariak behaien makilak eskutan hartu, eta esan zuen, makila hauek asti gezurtilekin edo lapurrekin oso ondo funtzionatzen dute, eta dinbita danba eharki egurtu zuten astigua, eta baita honek korrika iesi inerritik eta ez omentzan gehiu, han ingurun azaldu. Eta alabazan edo espazan, sardadilak alabazan, eta atera dadila zure herriko plazan.